Kabia espazio kreatiboaren helburua pixka bat da hiria ulertzeko beste modu bat praktikan jartzea. Bi elementu funtsezko ditu, herritarren parte hartzea eta herritarren ahalduntzea. Herritarren ahalduntzea ulertzen dugulako herritarrak kontziente egin behar direla, gauzak aldatu daitezkeela, gauzak beste modura batera egin ditzazkegula, eta bereziki gure herria kokatu ahal dugula beste eszenatoki batean. Hori batetik, eta herritarren parte hartzea ez dagoelako beste modurik ulertzeko ekimen hau. Herritarren parte hartzea ez badago, ekimen honek ez du biderik. Garrantzi berezia ematen diogu herritarren parte hartzeari, baina ez eslogan gisa, baizik eta gehiago gestio egoki baterako tresna ezin hobe bezala. Guztion artean eraiki behar dugu herri hau, eta guztion artean eraikitzen dugun neurrian lortuko dugu erantzukizun partekatu. Erantzukizuna bikoitza izatea, herritarrena eta administrazioa. Horretan administrazioa martxan jartzen du Donostiaren 2016ekin eta arkitektura kolektibo talde honekin iniziatiba hau, iniziatiba honek herritarrak hartu behar dute, eta ez dugu zalantzarik potentzialitateak izugarriak direla. Eginez egingo dugu, hiria beste modu batera egingo dugu, orain behar duguna da guztion parte hartzea ekimen xume honetan.